Kanpotiken etortzen jende dana, basaten du ze sarrera da hau, Ibarko herri bat, da olako sarrera bat euki, oso txarra da, porque aurrin daure zen etxe dana daure de penita pena. Bastante geizi da, momentu oso geizi. Bai ez? Abandonota, hau dago, orain dela, 40 bat urte bezalaxe. Goixa ondo da, hau egia taliar zaharrak eta honek hor batzuk utzi dara genia. Kristalak apurtuta ikusitugu. Hori normala. Erdi abandonatu. Denporiak apurtu egiten dira genia, gotzak eta beru eta. Gu hemen gauz lanian ondino. Bai. Gutxi zaudete? Bizilagun batzuk badaude edo ez, bakarri langile batzuk? Langileak eta bizilaguna pe badaude amendipe, bai. Esther, vives aquí, ¿no? En este portal. Sí, en el número 6. Me parece que a ver si se deciden en hacer algo, porque llevan así 40 años diciendo que van a tirar, que van a hacer no sé qué, luego hasta han declarado monumento artístico Ibarres o no sé qué, y aquí estamos, que no sabemos si nos tiran, no nos tiran, unas veces que sí, otras veces que no, que se aclaren. Matxaria auzo hau bizi berritzea da Eibarko udalaren helburua, horretarako parte hartze prozesu berri bat abian jarri da herritar guztien artean. Izan ere, herritarrek beraiek erabakiko dute zer egin industrialde honetan. Gabonak aurretik informazio tailer bat gauzatuko da prozesuaren helburu, muga eta plangintza argitzeko. Ze gustatuko litzaizuke hemen egitea? Hemen egitea, lehenengo lan hau dana garbiu. Badakit hemen jentea de bizi da, eta zai izango zan dana katatzie, baina hau izen bazan dana bota. Eta aldan terredona dana laue jarri, da nik ekarriko nuke ona autobusen geltokia. Autobusen estazioa. Hori ziruitzen. Niretako oso ondo dago. Da gero emestela, poligo industriala goixan eindabe bat, ondiokana, beteri bari dago, da orduan, beteri bari dago, hemen beste zeo zerin biako zen. Udala jasoko ditu proposamen batzuk? Nik uste baiet, zalazate be, azik abergia danon artien, zerbait egiten dan, porque ustete ona izangoa, herrireko oso ona izangoa.